Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan ebazten den beste buruketa mota bat. Bai, aldagai diskretoa dekogunean, gogoratu aldagai diskretoa jarraitzen duena banaketa binomiala, beraz, hemen izango ditugun parametroak dira n, laginaren tamaina edo zenbat aldiz errepikatzen den esperimentua, eta p, arrakasta izatearen proportzioa edo probabilitatea. Orduan, aldagai diskretoa dekogunean eta buruketetan bigarren egoera planteatzen danean, gogoratzen dugu esan bigarren egoera? Bigarren egoera esan laginari buruzko informazioa ematen dauzkunean eta aztertu behar dugu zer gertatzen den populazioarekin. Kasu honetan, diskretoa denez, emango dauzkuena buruketa izango da laginaren proportzioa. Laginaren proportzioari deitzen genion P, begira hemen dago, laginaren proportzioa ezagutzen dugu, hau da, ezagutzen dugu P txapelarekin. Eta populazioko proportzioaren konfiantza tartea estimatu behar dugu. Hau da, ikusi behar dugu edo aztertu behar dugu populazioaren proportzioa ze tartearen barruan egongo dan. Konfiantza tartea deitzen dut eguna. Orduan, adibide bat planteatu dut hemen. Buruketa batean, zer galdetu dezakete? Galdera izan daiteke. Kalkulatu populazioaren proportzioaren, hau da, P horren, konfiantza tartea 95%. Zer esan gure dago horrek, kalkulatu behar dugula tarte bat, eta tarte horretan egongo da populazioaren proportzioa 95%ko probabilitatearekin. Hori da kalkulatu behar duguna. Eta kalkulu hau egin alizateko, egin behar duguna da laginaren proportzioaren, hau da, P txapelaren, tarte bereizgarria kalkulatu 95% horretarako. Hau da, kalkulatuko dugu laginaren proportzioaren tarte bat, hemen ikusten duzuen bezala, tarte hau kalkulatu beharko dugu, eta tarte honen berezitasuna izango da, utziko duela hor erdian, 0,95%ko probabilitatea edo azalera. Kasu honetan 0,95, baina izan ziteken beste edozein. Hau adibide bata, adibidea. Orduan, kasu honetan, jakin behar dugu, laginaren proportzioa jarraituko duela mota honetako banaketa normala. Hau ez da berria, aurreko bideoan, aldagai diskretoak baina buruketetan lehenengo egoera ikusten genuen banaketa mota normala, banaketa normal mota hau. Berezitasun bakarra da, lehen jartzen genuela hemen P eta Q, hau da, populazioaren proportzioa hemen eta hemen, eta oraingoan, buruketak emango dozkuen ez daldez, laginaren proportzioa, hemen P jarri beharrean jarriko dugu P txapelarekin. Hau da, laginaren proportzioa. Bagoaz, buruketa bate bastera. Horrela hobeto ikusiko da. Irakurriko dugu orduan buruketa. Dado bat 400 bider bota dugu eta 4 zenbakia 72 bider lortu dugu. Estimatu 4 zenbakiaren proportzioaren balioa 90%ko konfiantza tartearekin. Orduan, ditugun datuak badakigu laginaren tamaina dela 400. Ze esan laginaren tamaina edo zenbat aldiz errepikatzen genuen esperimentua. Orduan, n berdin 400. Gero, laginaren arrakasta izatearen proportzioa, ulertzen badugu arrakasta izatea 4 ateratzea bezala, 4 ateratzearen proportzioa lagin honetan izango litzateke 72 zati 400. 72 zati 400 kalkulagailuarekin egin eta 0,8 ematen du. Beraz, Q bat P dana izango da 0,82. Eta ikusten duzuen bezala beti txapelarekin laginaren datuak direlako. Eta orduan eskatzen dauzkue, estimatu 4 zenbakiaren proportzioaren P, ikusten duzuen bezala hemen jartzen du dala P, beraz, P txapelagarik baldin badago, honek esan gure dau populazioaren proportzioari hitz egiten ari dela. Populazioaren proportzioari buruz hitz egiten ari dela. P honen balioa 90%ko konfiantza tartearekin. Zer esan gure dago horrek? Aurkitu behar dugula tarte bat, 90%ko probabilitatearekin hor barruan populazioaren proportzioa egongo dana. Ez dakit azaldu nahi zen ondo. Hau da, nire erantzuna izan behar da tarte bat. Eta tarte horretan egongo da populazioaren proportzioa 90%ko probabilitatearekin. Orduan, idaztera noa zer dan kalkulatu behar dudana. Populazioaren konfiantza tartea 90%arekin. Populazioaren proportzioaren konfiantza tartea kalkulatzeko egin beharko dudana beti izango da laginaren proportzioaren
tarte bereizgarria kalkulatu probabilitate berdinerako. Bai? Hau da, nik kalkulatzen badot, demagun ni hemen deko dala, laginaren proportzioaren gauz kanpana. Hemen erdian, laginaren proportzioaren banaketa hau baldin bada, hemen izango dugu 0,8. Aurkitu behar dut tarte bereizgarri bat, hemen dago, tarte bereizgarria marraztuta, 0,80ko probabilitatea hor erdian usten dauena. Eta orduan, tarte honetan, aurkituta deko danean tarte honetan esan daiket, aurkituko dela populazioaren proportzioa 180ko konfiantzarekin, edo probabilitatearekin. Bai, horregaitik deitzen jako tarte honeri konfiantza tartea. Konfiatzen dugulako populazioaren proportzioa tarte horretan egongo dela. Bai, orduan, tarte bereizgarri hau kalkulatzeko egin behar dudan lehenengo gauza da goiko muturra kalkulatu. Eta goiko muturra kalkulatzeko jakin behar dut zein dan zeta alfa erdi. 180ko probabilitaterako, jadanik gauza hauek ja ezagutzen duguz, zeta alfa erdi izango da 1,645. Orduan horren egin behar dudana da aurkitu zeta alfa erdi honen baliokidea nire banaketan. Eta horretarako tipifikazioaren formula aplikatuko dut. Tipifikazioaren formulan daukagu zeta berdin x jartzen genuen, orain jarriko dut p, zati desbiazioa. Baina hemen p-eri txapelatxoa jarri behar diot, beraz jarriko diot ere bai zetari. Orduan, 1,645 izango da p txapelarekin, ken 0,8 zati 0,02. Orduan, hemendik askatzen dut laginaren proportzioa, eta laginaren proportzioa izango litzateke 0,2116. Beraz, nik badakit, konfiantza tartea izango dela nik badakit konfiantza tartearen goiko muturra izango dela 0,2116. Hemen, 0,2116. Orduan, orain kalkulatu behar dut beko muturra. Beko muturra kalkulatzeko zer egingo duena? Lehenengo eta behin kalkulatuko dut errore onargarria. Errore onargarria da, hemendik erditik, bataz bestekotik goiko muturrera dagoen distantzia. Zergaitik kalkulatuko dut errore onargarria, tarte bereizgarrietan, erditik mutur batera dagoen distantzia eta erditik beste muturrera dagoena berdina dalako. Orduan, nik errore onargarria hau kalkulatzen badot eta baldin badakit, orduan erraz kalkulatu daiket beko muturra. Bai, orduan, kalkulatuko dugu errore onargarria izango litzateke 0,2116 ken 0,18. Eta hau izango litzateke erratzen ez banaz 0,0316. Beraz, beko muturra izango da 0,18 ken 0,0316. Eta honek ematen du 0,1484. Beraz, momentu bat, hortxe. Esan daikegu, populazioaren proportzioa tarte honen barruan egongo dela 180ko konfiantzarekin. Bai? Hau, erantzun hau da buruketaren erantzuna. Eta hau ikusi behar dugu beti honelako buruketetan. Bai? Hau, oso garrantzitsua da. Apuntetxo bat. Esan beharrezkoa, momentu bat, lehenengo eta gain. Zetaraino guztiok heldu behar gara. Bai? Zeta askatuta dekogunean, badakigunean zeta dela 1,645, bi aukera ditugu. Edo jarraitzen dugu bide hau, tipifikazioaren formularen bidez aurkitzen dugu goiko muturra, eta gero, errorea kalkulatu, eta orduan beko muturra kalkulatu, edo bestela, zuzenean, tartearen formula aplikatu daikegu. Behin zeta kalkulatuta dekogunean. Tartearen formula izango litzateke zapelarekin ken zeta alfa erdi bider p bider q zati n. Koma, laginaren proportzioa gehi zeta alfa erdi bider, hau guztia. Erabili daikezue bere bai tartea.
zuzenean. Z dakizuenean, aplikatzen hau buruz ikasten badozue, zuzenean ja, hemen ordezkatu dakizkigun balio guztiak eta lortzen dugu bilatzen ari garen tartea. Konturatu zaitezte gauza batetaz, behar izango duguna hurrengo buruketa ebasteko. Begira, hau ikusten duzuen bezala, hau da goiko muturra, bai? Tartearen goiko muturra. Nik goiko muturrari errorea aurkitzeko zer da egiten dio dana. Goiko muturrari, kasu honetan 0,26 kentzen dio 0,18, ez? Goiko muturrari kentzen badiot erdiko puntua, aterako dut bien artean dagoen aldea edo errorea. Nik, beste kolore batekin egingo dut, goiko muturrari kentzen badiot erdiko puntua hau 0,18 hau da, P txapelarekin, geratuko naz errorearekin. Hau da, errorearen formula atera daikegu hemendik. Izango litzateke Z alfa erdi bider, erro, P bider Q zati N. Bai? Geratu zaitezte formula honekin, hurrengo buruketa ebasteko behar izango dugu eta. Irakurriko dugu buruketa hau. Zenbat bider bota behar dugu dadoa, 6 zenbakia ateratzeko probabilitatea 0,002 baino errore txikiagoaz, eta 185ko konfiantza mailaz estimatzeko. Orduan, hemen galdera da, zenbat bider bota behar dugu dadoa. Hau da, galdera da, zein da N. Eta esaten dozku, 6 zenbakia ateratzeko probabilitatea 0,002 baino errore txikiagoaz, hau da, errorea izan behar du 0,002 baino txikiagoa, 185ko konfiantza tartearekin. Beraz, batken alfa berdin, 185, 0,85. Honek esan gure dau, Z alfa erdi izan behar duela 1,86. Orduan, errorearen formula ezagutzen dugu. Aurreko diapositiban ikusi dugu. Z alfa erdi bider erro. PQ txapelarekin biak, zati N. Eta esaten dugu baldi berean errorea izan behar duela 0,002 baino txikiagoa. Hemendik ondorioztatu daikegu hurrengoa. Z alfa erdi bider erro P txapelarekin bider Q txapelarekin txikiago 0,002. Jarraituko dugu, ordezkatuko ditugu parametroen balioak. Z alfa erdi 1,86. Bider. N da ezagutzen ez dugun parametro eta eskatu behar duguna. Beraz, dagoen bezala usten dugu. P, laginaren proportzioa, kasu honetan, txapelarekin dagoelako. Zein izango da dado batean 6 bat ateratzearen probabilitatea? Bat zati 6. Beraz, bat zati 6 bider, Q, Q izan beharko litzateke, bost zati 6. Hau txikiago 0,002. Orain, RON hau ebasteko egingo duguna izango da RON pasatu beste aldera biderkatzen, eta 0,002 beste aldera pasatuko dugu zatitzen. Beraz, geratuko litzaiguke 1,86 bider. Erro, bosati 36. Zati 0,002 txikiago erro N. Zelan kenduko dugu erroa? Egingo dugu bi aldeetan berbi. Eta orduan geratuko litzaiguke 1,86 bider erro bosati 36 zati 0,002 txikiago N. Hau guztia egiten badozue kalkulagailuarekin, emango du 193.388,8. Baina amartarrak ezin ditugu jarri. Ez dekolako zentzurik, bai, N izan behar du zenbaki osoa. Azkenean da, zenbat aldiz bota behar dugun dado bat. Orduan, borobilduko dugu gorantza. Beraz, esango dugu, N izan behar duela gutxienez, 193.389. Eta listo, venga, hurrengora arte.